Nire izena Daniel Abando da, eta hemen nago boxeo munduan ibilitakoa naizelako, eta gaur egun Kirikino ikastolako irakaslea, eta hortik euskararen alde eta euskal kulturaren alde egiten saiatzen naiz. Uste dut interesgarra izan daitekeela euskara munduan erreferente falta handia dagoelako. Asko sentitu daitezkelako identifikatuta nire egoera berdinean egon daitezkelako. Ama hizkuntza gaztelania izanik eta egin dudan ibilbidea euskeraz bizitzeko ahalegin horretan. Niretzako Euskara Aventura bezalako proiektu bat fundamentala da, jartzen dituelako 100 piku gazte gogoetatzen eta bereziki bizitzen euskararekin daukaten harreman hori. Esperientziatik, jendearekin harremanean eta gauza bereziak eta politak egiten lortzen dela usten dut.